Bueno, hau da, laugarren beko bigarren ebaluazioko lehenengo azterketa, hau da, ekuazioen azterketa, bale? Hiru edo lau bideotan egingo dugu azterketa osoa. Lehenengo ariketan agertzen ziren ekuazio batzuk, bale? Ekuazioetatik bat zan nik zauten ekuazio txoioa, hurrengoa errodun ekuazioa, bestea zan ezindatzeletan ekiza daukaten ekuazioak, eta bigarren ariketa zan ekuazio sistema bat ez lineala. Vale? Bueno, horiek dira lehenengo bideoan nengo ditugunak. Vale. Gogoratu. Zelan desberdindu zer dan ekuazio txoio bat. Bueno, ekuazio txoio bat desberdintzen da. Direlako. Adierazpen batzuk bidertzen daudenak berdin 0. Zergatik da txoio bat? Txoioa dira, modu bakarra biderkaketa bat 0 izateko, da biderkagairen bat 0 izatea. Orduan, egiten duguna da, lau ekuazio desberdin atara ekuazio batetik. Danak berdin 0 eginez, hau da. Biderkaketa hau 0 da, 2x berriru 0 danean. Beraz, noiz da 2x berriru 0? X-a 0 danean. Beraz, lehenengo soluzioa, x berdin 0. Biderkaketa hau izango da 0, 3x erro bi 0 danean. Hemen, batzuk, pentsatu zenuten, hemengoko erroa agertzen zalako, errodun ekuazioa zala. Hau da, erroa bakantzea, berbi egin behar, eta hortik hori dana. Ez, errodun ekuazioak dira, erroaren barruan x-ak agertzen direnean. Kasu honetan ez, kasu honetan asko zerrezagoa zen, hau da, x-a bakandu behar dugunez, 3x berdin erro bi, beraz, x berdin erro bi zati 3. Bigarren ekuazioa, honen bigarren soluzioa. Hirugarren ekuazioa, noiz da 0 biderkaketa, x kuadro ken bost 0 danean. Beraz, x kuadro berdin bost, x kuadrotik x-a ataratzen dugunean, gogoratu beti dela plus minus erroa. Erroa zehatza danean, ipintzen dugu zen balio dan, erroa espada zehatza, erro ipintzen dugu. Beraz, x-a plus minus erro bost. Eta amaitzeko, da, hau adierazpena, minus bat ken x berriru, karo, berriro agertzeak esan nahi dau. 3 aldiz agertzen zala bidertzen, baina laburtu dugu, eta 3 bat ipinita berretzaile, biderkak eta luze hori laburtzen dugu. Beraz, 3 aldiz agertuko zan ekuazio berdin, hau da, minus bat ken x berdin 0. Hau da, zeo zer berriru dagoenean, edo berlau, berbost, ber nahi duzuna 0 danean, da berrekizuna, hau da, barrukoa 0 danean. Hemen, askatuko dugu x-a, kontuz, esarri hemen minus x izten duzu alde honetan, minus bata bestaldera pasa, eta epin zuen, x berdin bat. Ez. Minusa geratzen da hemen. Beraz, nire gomendioa zer da, minus x bestaldera pasatzea, eta minus bat berdin x. Hau da, x berdin minus bat. Orduan, ekuazio honen soluzioak, 0, minus bat, plus minus erro bost, eta erro bizati iru. Ariketa honetan, ez direnez agertu ez errodun ekuaziorik, ez izendatzailetan ekiza daukaten ekuaziorik, ez dugu egiaztapena egin behar. Bigarrena. Bigarrena zan errodun ekuazio bat. Errodun ekuazioetan, hau da, ekiza agertzen bada erro baten barruan, egiaztapena egin behar dugu. Nire gomendioa da markatzea ekuazio horik hasiera-hasieratik. Gero gogoratzeko egiaztapena egin behar dela. Beste eketa batutan, horako ekuazio bat alda agertu tartetik, eta agertzen dan momentuan, komenigarria da markatzea hori. Zer behar dugu? Bakandu erroa. Erroa bakantzen dugu, x-a bestaldara pasa, 2x gehi bat ken x, geratzen da x gehi bat, eta orain alde bietan dagoena, berbi egin. Erroa berbi, barrukoa geratzen da, eta x gehi bat berbi, 2x ken x, x gehi bat berbi, biderkagura berezia denez, x kuadro, gehi 2x gehi bat. Bigarren mailako ekuazio bat geratzen da, dan alde batera pasatzen dugu, berdin 0 ipiniz, eta batzutan, olako ekuazioetan,
zenbaki guztiak, hau koefiziente guztiak albadira zatitu zenbaki bateaz, simplifikatu itzen dira kalkuluak. Konturatzen basarie, bestela, esan egon gorazorik. Nik hemen egin dotera gainera izan da, x karratu negatibo geratzen danean, sarri, hemen, bia idazterakoan, formulan, konfunditzen zarien ez, normalean, hobeto egiten ditugu gauzak x kuadro positibo danean. Eta bat bada, hobeto. Denaren zati bi egiten baduzue, gero emaitza barreina geratuko zen. Nik zati minus bi egin dutenez, zati minus bi x kuadro, zati minus bi x, eta hau zati minus bi, minus amabi. Formula aplikatuz, minus b plus minus, b karratu ken lau bidera bidertze zati bia, geratzen da hau, eta soluzioa dira iru eta minus lau. Orain, soluzio bi hauek egiaztatu behar ditugu. Orduan, ingo duguna izango da. X berdin iru, nun egiaztatzen dugu? Hasierako ekuazioan. Amen. Vale? Imieko iru plus erro hogeta bost ken iru berbi, berdin, ea dan, bi bider iru gehi bat. Nik ipintzen dut bete hemen galdera ikurra, esateko, ea hause betetzen dan konprobatuko dugula. Vale? Alde honetan gertatzen dena da, hogeta bost ken behatzi, amasei, erro amasei lau, iru gehi lau da zei gehi bat? Bai. Beraz, soluzio hau baliogarria da. Eta bardin egingo dugu minus lauaz. Minus lau gehi erro hogeta bost ken minus lau berbi, amasei, da bi bider minus lau gehi bat. Minus lau gehi, hemen bederatzi geratzen denez, gehi iru da minus sortzi gehi bat minus azpi. Oda, minus bat da minus azpi, ez. Beraz, minus lau ez du balio. Beraz, soluzio bakarra, x berdin iru. Urrengo ekuazioa. Urrengo ekuazioa da, izendatzeletan xak dituen ekuazio bat. Ekuazio batean, egiaztapena egin behar da. Baina, hemen egiaztapena, da bakarrik esaldi hau idaztea. Hau da, izendatzailetan, hemengo izendatzailetan, urten diren soluzioak ordezterakoan ez duenez edo ez dutenez zero emoten, baliogarriak dira, edo baliogarria da kasu honetan. Bale? Hau da, konprobatu behar den gauza bakarra da, urtetan soluzioak kasu honetan bi, hemen ordeztuta, bi gehi bost, bi gehi iru bost, ez da zero, bi ez da zero, eta hemen, bi ber bi gehi iru bider bi, ez da hamar, ez da zero. Beraz, hause bada soluzio posible bat, baliogarria da, izendatzailetan ordezterakoan ez duelako zero emoten. Hori da, egiaztapenean idatzi behar duzuena. Bueno, ona llegatu horretik lehenengo ibatzi behar da, klaro. Zer egiten dugu ebasteko izendatzaileak dituzten ekuazioak? Izendatzaileen MKT kalkulatzen dugu eta ekuazio osoa bider MKT egiten dugu. Orduan, bidertzen dugu hau bider MKT, x bider x gehi iru. Zetxik da x bider x gehi iru MKT? Ikusten duzue? Hemen dago polinomio bat lehenengo mailakoa ezin dana deskonposatu, x gehi iru, x ere ezin da deskonposatu, eta hause da beste bien biderkaketa. X ataratzen badugu biderke komuna, gertzen da x bider x gehi iru. Beraz, MKT hori. Vale. Orduan, bidertzen dugu hau bider x gehi iru, beste hau bider x gehi iru, eta beste hau ere bider x gehi iru. Biderkaketa horiek egin aurretik, zatiki bakoitzean geratzen dana simplifikatu egiten dugu. X gehi iru desagertzen da hemen, hemen x-a x-arekin desagertzen da, eta hemen x bider x gehi iru, denez x kuadro gehi iru x desagertzen da osorik. Geratzen zaigu ekuazio hau. Baten batek jarraitzen badago egiten ondinoko olakoak izendatzaile komuna eginez, izendatzaile komuna egin ondoren desagertarazten dituzuenean izendatzaileak geratzen den ekuazioa hause bera da. Bale? Bardina. Orain, ekuazio hau lehenengo mailako ekuazio bat izango da, dana alde batera pasatzen dugu, x-ak alde batera zenbakiak bestera, eta geratzen da lau x berdin sortzi, x berdin bi.
talen egin duguna, ordezterakoan ez duen ez zero emoten, x berdin bi soluzio baliogarria da. Vale. Eta orain, sistema bat, ekuazio sistema bat, baina ekuazio ez linealen sistema bat. Zehatzi dakigu ez direla linealak, x eta y ez direlako bakarrik batzen edo kentzen agertzen direlako edo bidertzen, edo zatitzen, edo karratuaz, edo erro baten barruan, edo hori dira ez linealak, bai? Hau da, linealak ez direnak, linealak dira lehenengo mailakoak. Hau da, 3x gehi bosti berdin 6 olakorik, bale? Orduan, ekuazio sistema honetan, normalean erabiltzen den metodoa ordezketa metodoa, bale? Sarri, hemen, komplikatuago edo simpleago geratzen da egin behar zen kalkuluak, segun ze aukerak eta egiten dugun hasiera. Vale? Dena den, dauzen aukeretatik txarto aukeratzen badugu ere, jarretu behar dugu, ez da zetan egon behar arazorik. Bueno. Gainera, sistema hau nahiko kompletua da. Gaute zen, askatzerakoan hemen i, ez ezagun bat geratzen da izendatzailean, eta ona ekartzerakoan aurkitzen gara izendatzailean x-a daukon ekuazio bat. Horrek zen dau, egiaztapena egin bere izango dugula x-aren balioak ataratzen ditugunean. Gogoratu, nahiko izango dela esatea, segun zentsu diren x-aren balioak, baliogarriak direla ez delako zero egiten amengo izendatzailea. Bueno, zelan jokatuko dugu hemen? Betiko moduan, izendatzailean agertzen dira zen MKT-ak ataratzen da, eta orduan, MKT x karratu denez, dana bider x kuadro egiten dugu. Geratzen da, x berlau, ken, zazpiron da hogei, x kuadro, zet x kuadro, simplifikatutzen da, eta geratzen da, ken, zazpiron da hogei, gehi, amasei x kuadro. Nik pasadot amasei hau ona, minus amasei x kuadro berdin 0. Vale? Geratzen da, ekuazio bikarratu bat. Zehatzi da bikarratu? Bigarra mailako ekuazio baten itxura daukolako, baina x berlau, x berbi eta igai librearekin. Hau da, aldugula lortu bigarra mailako ekuazio bat, aldaketa hau eginez. X kuadrori deitzen badiogu t, hemen t geratzen da, x berlau izango da t kuadro, eta daukagu, t kuadro ken amasei t ken zazpiron dogei berdin 0. Eta bigarra mailako ekuazio hau ebazten dugu. Ebazterakoan, formula, zenbaki nahiko potenteak, baina kalkuladorarekin egiten dituzue errez. Eta urteten dira, alde batetik, 36, teren balioa 36, eta teren balioa minus hogei. Hemen, batzuk daukazu ohitura ez ipintzeko ze ez ezagundan, edo beti ipintzen duzue x ez ezaguna. Kontuz horrekin? Nastatzen baduzue amengo x-a, amengo ez ezagunarekin, gero ez duzue jakingo amaitzen. Vale? Ekuazio bakoitzak dauko bere ezaguna eta ezaguna hori da kalkulatzen duguna hemen. Beraz, t, 36, eta t minus hogei. Printzipioz, t minus hogei aldugula kendu konturatzen bezala x kuadro ezin dalako izan minus hogei. Gero hemen konprobatzen da, behian. Zelan geratzen da orduan. T 36 bada, x kuadro beren 36 izango da, t eta x kuadro berdina direlako, eta beraz, x plus minus 36 plus minus 6. Vale? Bi hauek, plus 6 eta minus 6, baliogarriak dira, izendatzaile honetan, hemengo izendatzailean, ez dalako 0 emoten. Zergatzen da minus hogeiaz? X kuadro ezin izan negatibo. Soluzioa hemen esan izango erreala. Beraz, soluzio posibleak, x-arako balio posiblea dira x6 eta x minus 6. Eta balio bakoitzarekin, etorri bigara ona, etorri bigara gorago, ona etorri, i berdin 12 zati x, beraz, 12 zati 6 bada, i izango da bi, eta 12 zati minus 6 bada, i izango da minus bi. Beraz, bi soluzio ditu sistema honek, x6 i bi, eta bigarrena minus 6, minus bi.